Izokin pintxo goxoa. Hau ez da edozein pintxo. Ederra da. Behar duzuna da aguakatea, limoi zukua, gatza, moldeko gila, mantekila, izokin ketua, xafletan, tomatea, zagarra eta kanonigoak edo edozein barazki berdea. Lehenengo eta behin hartu aguakatea eta sardexka batekin ondo txikitu. Pure moduko bat egin arte. Gero, ogia txigorgailuan jarri edo zartaginean berotu. Pixka bat kurruskari gerau arte. Hori egiten ari dan bitartean, aguakatien gainien limoi zukua jarri eta nahastu ondo. Ogia prest dagoenean, zabaldu gainean mantekila pixka bat eta horren gainetik aguakatea. Hori egin eta gero, izokin xaflak jarri aguakateen gainean. Txukun. Gero moztu tomatea xerratan eta hori ere gainen jarri. Gero zagarra, hau ere xafletan moztu, jarri gainean eta zagarra gainean gatza bota. Ikutu emate jo. Eta orain, zerbait berdea. Ona omen da gorputzarentzat eta jarri berra da. Eta gainean freskotasun puntu ematen dio. Horren gainetik ogia eta listo. Erditik moztu edo laurdenak egin eta zortxa jartzen maiozu, pintxua indezu.